Ez, lagunak, ez digute argindarra moztu. Gure gonbidatuerengatik jaitsi dugu argitasuna. Eider Otxoa etorriko da eta dolu perinatala gainditzen laguntzen du. Eta ikusi nahi baduzu eta jakin gehiago, gelditu hemen saio argitsua izango bai da. Kaixo lagunok, eguerdion, eta Eider Otxoa ongi etorri zer moduz. Ederto, hori bat zuen izatia. Bueno, eskutzik elkartetik zatoz, eta doru perinatala laguntzezu gainditzen, ez da? Zer da zehazki? Bueno, dolu perinatala da, umien eriotza tasitzeetan iragera. Ze ume, aurdunaldi aurreatik, jaiotzian edo jaiostian hiltzen diran haurtsuak. Hori da dolu perinatala. Eta hori gainditzeko laguntza bihar da, ez da? Bai. Bueno, lagunak, elkarrekin ingo dugu arroz ehar bat, espezia mordo batekin, galeperrak kurruskari bezala, taldi berian, hoi dena garatu, ez da? Ego alante. Eskerrik asko, adi lagunak. Bueno, Eider, eta laguna, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gean, ados? Bueno, hemen arrozein deu, beratzen utzi. Aurreko egunetikan, babarronek izango bazia bezala. Baina, ingo deuna da, lehendabizi, olioa berta bota, eta olio horrei emango diu, gaur ingo deu arroza indiako arroz bat, orduan espezia asko eramango. Ingo deuna da berta bota, iltzia, anixa, kardamomua eta kanela. Eta olio horrei emango diu sustantzia. Behin ja, zapore gelditu dianian olioan, ingo deuna da, bertatikan espeziak atea eta alde batea utzi. Baina bertan, ingo deuna da baitare, tipulina, tipula moria kasu hontan, txikituko deu, lauki txikitan, berta botako deu, eta hoi espezia gutxi balitz, beste hainbeste botako xio edo gehiago. Gingo deuna da, majauan, ingo deuna da, baratzuria lepare bat, pipermina eta jengibria, ondo txikitu, eta tipulaia erdipotxatuta da honean, bertara botako deu majau hori. Botako deu kurria, botako deu erromerua, eta hemen dakau, ospina eta ardotxurila. Dena botako deu, eta murrizten utziko deu. Behin murriztuta dakaunean da tipula bere puntuan ja sustantzi guztiakin, arroza botako deu, eta sukaldatzen utziko deu. Beti bezala, arroza bakizue, hau normalen 20 minutuan itea, hau nola ja esetuta da hon, 15 minutuan presteukiko dugu. Ados? Ur hori ere bai erabiliko bertako, bale? Gatza puntua jarriko dugu, eta listo. Eta gero laguntzeko bi gauzen goitugu. Bat, galeperrak ingoitugula garbitu, esnetan utzi ondutzen, eta behin onduta daudenian, gero ingo dugu, hemen dazkau, konflex hauek, botako dugu komino pixkat, piperra utza, zapore emateko, eta ingoitugu bertatik pasa eta prejitu. Eta arroza bukauta daunean, lagungarri jarriko ditugu gainean. Eta hoi gutxi balitz, baita ere ingo dugu emulsio bat. Jarriko joula albaka, martorria, arrautza eta limoia eta olioa emulsioa aiteko, perexila eta gatzare bai, eta gero jarriko dugu, maonesa pixkat, lagungarri bezala. Segondo? Edarto. Jaten zemuz moldatzezea? Edarto. Kosinan? Hori, esategunak ondo ibiltzen dira. Gaizki ibiltzen dira, gaizki esategu, baina esategunak geho kiston ondo. Orduan, eharra da gauza joa gaur. Bueno, ingo deuna da, ni galeperrak garbituko ditut, ondutzen jartzeko, oliotan jarriko ditut hauek, eta zu majau egiten jarriko zea, bale? Bale. Hemen digan ingozuna da, bi aleatea, hemen ingozuna da, pusketatxo bat moztu, garbitu, eta berta bota, eta gero pipermin laurden bat eola. Eta dana txikitu ingo dugu, bale? Hoi zure kontu, eta ni esan den bezala, honekin jarriko naiz. Bueno, Eider, uste baino gehietan gertatzen dira olako ezbeharrak, ez da? Bai, egiz esan bai, begira. Datu bat emutiarren, datu ofizial bat emutiarren, lau umetik bat hiliten da. Lautik bat? Jaiotzen diren lau umetik bat hiliten da. Ofizialek esaten dot, ze hor badaz aste batzuk, eta bigarren astetik atzera, jaiotzen diren umeak ez direlako kontatzen. Orduan, imagina, lautik bat da, 22. astetik gorako
umiak hiltzen direnak. Atzerakoak? Atzerakoak ez dira kontatzen, gehiago izango zan berez. Zatik, 3 hilabetekin da 4 hilabetekin da gehiago galtzen dira normalen, no? Bikin, o batekin, da... Horregatik, orduan datua behira, baldin bada... Eta esaten zuna, zuzea bide laguna gauza hauek gainditzeko. Baina gauza hauek... Bai, hor bertan dazkazu. Gauza hauek gainditzen dira edo jakin inberdia eramaten. Bueno, dolu guztiak bezala, doluak dira prozesuak, prozesu emozionalak. Orduan, bi aukera dauzkagu. Edo ez deu bizitzen, hor usten deu, bizitza guztirako hemen... Beti motxilan eamate deu. Bai. Edo bestela, erabaki hartzen du bizitzeko. Orduan, dolu prozesu bat bizitzea zer da? Bueno, emozionalki prest egotia, egoera gogorrak bizitzera. Eta orduan segertatzea, dolu prozesua bizi ostian, bizitzara bultatzen garela. Orduan, errealitatea batea, eta zu bizitzea zieran, hor murgilduta eta ezintzea hortik atea, ez da? Oida. Eta ze laguntza behar izatea, nola laguntzen dezu? Nik terapia egiten dut. Ni neuk badaukate dolu zentru bat gure baianan, Aretxabaletan. Baina esku txiketik laguntza asko ematen deu familiei. Ze normalian familia gelditzen da, galduta. Xokian. Xok egoera batian eta guztiz galduta. Eta orduan, familia batek xok egoera batian umia galdu berri, ez du jakiten zer egin. Eta nundik noa bota, eta... Hori da. Eta elkartiak egiten duna da, aukera eman, gaiari buruz hitz egiteko, terapeutak eta psikologoak jartzeko, beste familia batzukin harremanetan jartzeko, dramaren bat egon baldin bada ospitalarekin, ospitalarekin jartzen harremanetan baita, eta ikusten deu, agian umearen gorpua errekuperatzia, edo badaude hor, pausu batzuk ematia. Zin izaten dira arazo gehieno jendiei barruan gelditzen zaiuna gehien ezinatea eta... Beira, dolu perinatala da, espero ez teun eriotza bat, ez? Inor ez dijua ume bat eukitzera eta hilko da, ez? Gure semia hola hiltzen, gure lehenengo semia hola hiltzen. Zuri gertau zaizu hau. Bai. Orduan, karo... Orduan zein hobezu baino, holako gauzak aurrea egin alizateko, ez da? Nire amak ebai galdu zitun bi. Ni eukibek nitun bi anei, helduenak, dianak, nire ama aurrenengo bi umek 7 hilabetekin galdu zitun. Eta beha pentsatzezun etzula sekula umek eukiko. Guain hori bai, gio hasi izan da, etzan gelditu. Gio hasi izan da 6. Baina hori askotan esaten dugu, esketinan, bio je jaioko bazian, igual nire nintzen egongo. Zeratik, nire nahi zarrenak, nahi 10 urte ateatzizki, 48 azka, eta haue baukiko zuen ja 50 gora. Baina ama beti kontatzeu, eta beti daka zerbait hor barruan, bai. Mina. Bai, mina. Azkenean gu juten geha ospitalera gure umiak eukitzera, eta ez deun espero egoera bat izitzen dugu, ez? Umia hiltzen da, eta umiakin egoten garen azkenengo momentua ospitaleko momentua da. Orduan, oso lehen galdetu dezu, ez? Zer da gogorrena, momentu hori, ez? Momentu hori goxatzea oso importantia da. Eta hori elkartetik saiatzen gara goxatzen, ez? Eta nola lortzen dezu momentu hori goxatzia? Importantena da, gu erortzen gara xok egoera batian. Eta xok egoeran gaudenian, umia ez deuna izaten ikustia. Zakara, umia hil berri, eta gu eriotza horren aurrian, gelditzen geha. Orduan, behar deuna da, inguruan, emaginak, eta, inguruko pertsonak gu laguntzeko, adierazteko ze garrantzitsua dan momentu hori, ez? Umia ikusi, goxatu, agurtu, babestu, karo, gero gehiago ez dugu ikusiko. Eta badaude, nire kasuan nik adibidez ez nuen ikusi ekaitz. Xoko egoeran egon du nintzalako, eta ez nuen laguntza eskatu nuen, baina ez zegoelako. Orduan gaur eguneko familiak badakate aukera hori. Adibidez, lehenu hau tabu bat bezala ematezan, izkutuan gordetzen zian gauza hauek, etzian argitaratzen. Lehenu zen, umiak hiliten dira. Eukiko dezu beste bat. Eta benga, tira aurrea, baina hori ezin da tira... Zuramari hori esango zaten. Seguru baiez. Nire amai gertatu zuten, esati zuten, guendala 50 urte. Orduan, gaur egun zeiten deu, ahotsa jarri. Egora guzti horiei. Eta ahotsa jartzia zertarako, bizitzen ditugun momentu zail horiek osatzeko. Nola bai? Eta hori da gure helburua, elkartea. Eta nola da ahotsa jarri hori, nola da prozesu hori? Prozesua da, normalian, bikoteko terapia egitea proposatzen dugu. Zergatik, normalian, ume bat hiltzen denean, bikotia ez geha ulertzen. Bate bizitzeu moru baten, bestia bizitzeu beste moru baten. Orduan, hasiera baten, bikotean egiten den terapia bada. Eta terapia horretan, lehengo, azten gara sartzen, ospitaleko bizipenakin, ez? Ze bizitu deun, eta, familia bakoitzak bizitu ditu, egoera oso desberdinak.
Orduan hori da lantzen deuna. Pixkat azten geha, egoera gogor hori goxatzen baita, terapia bidez. Protokolo horiek aldatu dira, pentsatzen dut aldatuko ziala, eta aguandik aldatu biharko diala, ez da? Bai. Hobetzea, ez da? Bai. Badaude ospital batzuk oraindik ez direnak aldatu, adibidez, joan zen astean nire paziente batzuk umia errekuperatu dute Arrasateko ospitalian, baina adibidez Donostiko ospitalian hil dira beste 2 umetxo eta ezin izan dituzte errekuperatu, ez dagoelako protokoloa eguneratuta. Orduan importantea da, Bilbo aldian, bai Kruzesen, bai Basurton guztietan ja, Txagorritxun ere bai, protokolo guztia jarrita daude, eta bada eriotza duin bat eitia, ez? Gauzak ondo, imaginatu, ume gabe galditzen basea, ez da? Jope, bai. Ez que da iaia bizitzan gertatzea dakan gauzaiko okerrenetako bat, ez da? Askotan nahi oso zuhun, nahi oso beste zer gauza, ez da? Nire bai, ez dakit, gauza olakok nire boin seme aska, eta behin seme eukita ja konturatzea nola dan historia, ez da? Ia euki hartetzea konturatzen. Eta eta ama izan da, eta zue barruan eukita, are eta gehiago, ez da? Hala da. Gu, askotan esaten dugu dolu desberdina dela, ez? Gizonezkoa, ero bi emakumena, ero bi, Bai, barruan eukiduna, ez du nahi euki. Bai. Eta, vinkulazioa oso hasieratik ematen da, ze fizikoa da vinkulazioa, ez da? Orduan guk umia galtzen deunen, gero nigoratzen naiz, hola, joten nintzala, kaletik, tripa, oaindik ere. Zose falta zaizu, alegia. Claro, orduan gu badakagu, da nik oraindik ere, beste 2 seme izan ditut, dauden 2 horiek, eta oraindik ere egiten dut hau, ez? Gesto hau, ez? Karo, bereakin dakagun binkulu hau da, fiziko hau da, hori emakume moduan. Eta aurra barruan eukitzen ez dunaren bizipen askotan da frustrazio, ez? Ze askotan ez dira gauzak ondo egiten, eta berak egon behar du horrez, eusten, ez da, egoera. Eta askotan, ez daki ze gertatuko den, hemen dagon umia euki behar dunarekin ere. Askotan egoten dira, nik aita jartzen dut, ama asko baita, egoten dira itxoiten, jakin gabe, ze gertatuko den. Ume hori hiltzear da honian, bestearen papela ere, papeloia da. Eta gauza hori guztiak azkenean momentuan konturatzen dira, badakizu igual gauza gaizki doa zela, ia pixkat aurre ikusten dituzu gauzako esaten dizute edo bapatekoak izaten dira normalian. A ber, normalian aurdunaldiak ondo juten dira, normalian. Baina badaude aurdunaldi batzuk zailak direnak eta zaildu iten direnak. Orduan ze gertatzea, eriotza arriskua oso hasieratik dagoela. Orduan badaude arrisko egoera batzuk. Beste batzu guria bezala, gure ekaitz partuan hiltzen. Partuaren bukaerako maniobran, klak. Erditzean hiltzen, eta hor gertatu zen. Eta ja. Eta gelditu zen, karo, esatezuna, no? Igual daka o arazo bat, o gaizki ikutu bat izan aldu, eta hor zein behar dezu. Onartu. Bai, ama. Eta gero badaude beste umetxo batzuk, badago resaldi oso potente bat, dentze ditzen dana, no hay latido. Hau da, juntzara zure kontrolera. Eta ez dago. Eta ez dago topadarik. Eta hori bada, bapadeko eriotza bat. Ai, ama, ze gogorra. Bai. Ze gogorra. Animo. Bai. Bueno, hemen ikusi zu hemen nola zeu zeinak aidian ateatzen, Hemen gure espezie hauena. Ingo deuna da, bertatikan oain atea, hoi majatu ingo deu, hau puretxo bat bezala inbiar dugu, bale? Ingo deuna da, baitu, laurden horrekin nahiko. Ingo deuna da, berta bota, eta zanpatu, energiakin, bale? Zanpatu eta masatxo bat inbiar duzu, bale? Venga, hau zure kontu, nik hauek hemendik ateako ditut, eta bitartian jungo gea, Satiztegi jatetxea, ikusiko zuze gauza goxua, prestatu guen. Guazen bertara, guantxe gatoz buelta. Hau ateako eta hemendik. Haupe Joseba, Edurne naiz eta Getxon gaude, Kasino plazan. Eta Satiztegi taberna ezagutxera gonbidatzen zaitut. Sartu nirekin. Satiztegi taberna, 60. hamarkadan zabaldu zen, eta duela urte batzuk 2015ean goitik berriztu genuen, oso ikuspegi bereziak ditugu, paregabeak, Abra itsasadarra ikusten da, Santurtzi, Serantes mendia, Portua, eta pizka bat aurrera joaten ere, Hondartza ikusi aldugu. Espazioen aldetik, barra daukagu, pintxoz betea beti,
Gero jangela daukagu, hor karta eta eguneko menua ematen dugula, eta terraza ere badugu, eta jendea, terrazaz aparte, arreziko eserlekuetan jesartzen da, bazeo zer hartzen, eta ikuspegiak ikusteko. Gure berezitasuna pintxoak dira, oso eskaintza zabala dugu. Pintxo arrakastatxoenen artean, bildotx duruma dugu, olagarroarena eta odolkiarena ere. Eta nori ezaio gustatzen pintxo gozo bat hartzea ikuspegi honekin. Aurkezpenak egin ondoren, orain Sukaldera goaz, errezeta gozo-gozo bat egitera. Mingaina, bizkaitar saltzan egingo dugu. Ia gustatzen zaizuen. Gure sukaldean gaude, gure sukaldariarekin, Ana, eta osagaiak aurkeztuko ditugu. Azteko mingaina, bizkaitar saltza, prozesu luzea denez, aurretik egin dugu saltza. Gero arrautzak, irina, patata egozia eta perrezia. Lehenik eta behin, mingaina egoziko dugu. Egiten dugun sukaldaritza guztiz tradizionala da, betiko platerrak ditugu, entzaladak. Eta ostuta dagoenen, zerretan ebaki, errezeta hau Anarena da. Normalean, Espainiar saltzan egiten da mila, baina berak bizkaitar saltzan egitea erabaki zuen, bere ikutua emanez. Tabernan bertako produktuak erosten saietzen gara, adibidez, barazkiak, hemen ondoko baserritar bati erosten diogu, berangoko baserritar bati. Eta horrez gain, denboraldiko produktuak erabiltzen saiatzen gara. Orain, arrautza irinetatik pasatuko dugu, gero frijitu egingo dugu, eta bizkaitar saltzan sartuko dugu. Eta lagungarri bezala, patata egozia frijitu eta perrezia jarriko diogu. Badaukagu osagai guztiak prest eta gure platera aurkeztuko dugu. Joseba, hau da gure gaurko proposamena, espero dugu zure gustokoa izatea, eta hemen itxaroten dizugu, Zatiztegi tabernan. Agur! Haupa Edurne eta haupa Ana, ze itxura, Ze gauza goxuak egiten dian leku askotan. Ai ama, eta gu hemendik atea ezin. Ateako egunen batian, ezta? Ai ama. Bezarka da handi bat, jarraitu horrela, eta gu gurean jarraitu behar dugu. Hemendik anindeuna da, kardamomok, hiltzek, anixa eta kanela, atea, ja olilok bere zapore daka. Hemen inbiar dugu gauzatxo bat, hemen dakau jengibre, sanpipermina eta urrengoa zertzan ia astu naizela. Eta hirugarren gauza... ondo, batzut ja. Bale, botazazu, bertara martorri pixkat, txikitu eta hau listo dakau, bale? Bale, nik ingotena da tipula gorria txikitu eta bertara bota. Eskutzik elkartea, esan dezu egiten dezula lan, ezta? Bertan, badakit, bide lagun egiten dezuela, familiai, umia galdu duena. Baina zehazki, nola egiten dezuela hori? Zer egiten dezu elkartean zehazki? Oinarrian egiten deuna da doluparinateleko kontzientzia zabaldu, ez? Zenik hau lehen kontatu dizuan guztia, ez badizute kontatzen, ez badazu bizi, pixkat arraro gelditzen da, ez da gai bat hor gelditzen dana. Orduan, urriaren 15 da nazioarteko eguna, doluparinatalaren nazioarteko eguna. Eta horren inguruan, egiten dituguna da, hainbat ekintza, kontzientzia sartzeko. Orduen, hori orokorrian, eta gero, egiten duguna da baita, instituzioekin lana, hau da, osakidetzakin lan asko egiten dugu, zuzenien, protokolo guzti horrek aldatzeko, eta egon gara parlamentuan baita. Ona, izatea tope moitzen, ez da? A tope. San Mamés argiztatu dugu bai, eta, zarata handixe egiten dauen elkarte bada. Eta gero da babesa, familiek sentitzia babesa hori. Eta gero egiten ditugu terapiak, kafe doluak, behira, nik egiten ditut hilero. Kafe doluak, bale. Bai. Zio zer maiganien jarri eta... Online egiten dugu, kafe bat hartzen dugu, eta hitz egiten dugu, gaiari buruz, familiekin. Eta, badago, azkenean importantena adierazpena da, ez? Doluan gaudenean, adieraztia eta gaiari buruz hitz egitea. Eta zenbat laguntza bete bertan lanian?
Bueno, ez dakit Asko. zenbaki eman, baina kolaboratzaile moruan, badagaude zuzendaritza bat 10 lagun ingurukua, eta gero badago koordinatzaile zuzendari bat, eta gero beste guztiok, bagara kolaboratzaileak, baina ez dakit zenbakia esaten. Eta hor zein da lan, adibidez lehendabiziko kontaktua zuek egiten dezu ere bai, ospitaleen eta dana, eta nola egiten dezu historia? A ber, ospitalian, saiatzen ari garena da, ospitaleko bertan dauden pertsonak formatzen, Ero, bertan atenditzen dituzten emaginak, ginekologoak, eta inguruan dauden pertsona Zuek guztiak. elkarten bai egiten dezue, hoi dana landu eta behai erakutsi, aurrekuntzak eta eraman, ez da? Claro. Orduan, guztietan ezin geha egon, baina bai, bertan dauden pertsonak formatu egin ditugu, landu egin ditugu. Bai. Eta orduan gero gertatzen danean, bertan dauden pertsonak landuta daude, ja. Ze ona. Bai, askotan ze gertatzea, bai, medikuk eta badakie, beti daude hor, da buru belarri, baina bai gauzak ondo juten dianean, baina gero gauzako kertzen dianean daulako, bai, beak ez dia, psikologok azkenian, ez da? Claro. Bai, bere dekate oso zientifikoak dira, ez da, eta normala da, mediko bat zientifikoa izatea. Baina, gure kasuan humanidadea da importante. Dudi gabe. Bai, eta askotan hotza izaten da, edo ez dakit, ze gai diak gehien hobetu behar dianako, txintxilika daudena gehienak. Hemen gauza hobetu, hau ja listo dakau, hau pixkatitean dian botako jot bertara, eta hemen inbiartzuz, gero esan dugu, reboxatu ingo dugula galeperra. Horun hau jarriko zu hemen, irina izango baliz bezala, eskun sartuko zu, txikituko zu, ez teguna fina, geho kurruskariago gelditzeko, baina bai nahiko txikila, bale? Geho bertatik pasa, eta perjitzeko, bildurri gabe txikitu, bale? Hola, pixkanak hartu, eta jun txikitzen. Eta galdetu izut hori, zein dan gehien landu berdian gaiak, nundak hau utzunien gehien da? Bizikan dago. Zera, humanua izatea. Ni goratzen naiz ekaitzil zanean, goratzen naizen pertsona batetaz da, nirekin negarrintzun emagina batekin goratzen naiz. Jarri zen nire ondoan, eta sentituzun ni sentitzen nahi nintzana. Hori da. Arlo hori, eta notizia zela eman, eta nola egoan familian onduan, eta nola goxatu, lehen esaten duguna, nola goxatzen da olako egoera bat, pertsonak goxatu aldeu, olako egoera bat. Baina askotan ez da erresa, otanok igual ez dugu balillo, ez da? O igual momentu baten batzuk gehiagikoa da, ez da? O ez da momentu oso zaiak dira, ez da? Egia esan bai, horre importantena da eukitzia radar bat, pertsonak nola dauden, ez da? Baliteke negazioan egotea. Eta esatia, haizu umia hilda, eta ez da zer gertatzen, eta bane joa. No? Olako egoerak ere, edo amorruan sartzia, eta kulpa guztia medikoak euki dute, eta momentu horretan, gatazka egotia leku horretan. Nola zain dugu izuzuri omeiku batek, zure ustez beha izan da induna historia, ez da? Hori ere. Horri nola emate jozu guelta? Ulermenakin. Ulermenakin? Egoeraren ulermenakin, eta ulertuta bakoitza ze momentutan da hon. Baina eske dia gauza batzukia batzutan ezin diana ulertu, ez da? Ulertu behar dia, ez da? Ulertu behar dia, zeba pasada, eta bizitza hau da, eta hemen gaude, eta batzuk ez gaude, ez da? Claro, eske ulermenakin dana ulertzea. Nik ulertu dezaket famili bat amorru bixian egotia eta ondoan dagoen ginekologoan azar egotia, noski baietz. Eta ulertu dezaket ginekologoa hautsi eginda egotea baita. Ez dakilako segretatu den, eta ez daukalako erantzun bat ematia familiari. Eta ulertu dezaket bertan lanien dauden langileak ez jakitia zer egin. Ulermena da hitza. Nik uste dut ulermena dela hitza hor momentu horretan. Eta ulermen hori erresa da danea iriztia, azkenian hori da gakua, ez da? Nola lortzen dezue ulermen hori? Azkenian prozesu hau ez da egun bat bi astekoa izaten, urtiak izaten dira askotan, ez da? Eta batzutan betirako, ez da? Hala da. Eta orduan nola lantzen dago guztia? Bueno, lehenengo eta behin borondatea, behar da. Euki. Ematu gozo gintzaiten, barkatu, ematu gozo gintza, hemen kanela eta anixan eta usaiak ateatzen, ez eskit. Hala, lehen da bizi borondatea euki berda, ez da? Danon aldetikan, ez da? Danon aldetikan, ulermena eukiteko, eta gero, dolu prozesu bat bizitzeko, behar dugu euki borondatea bizitzeko. Hau da, dolu prozesu baten sartzea da, montaña rusa batean sartzia, emozionalki, garai gogor baten sartzia. Orduan tunelataz hitz egiten dugu, ezta? Eta tunelataz hitz egiten deunean da, dolu prozesuaren hasiera da tunelaren hasiera, barruan egoten gea, hori guzti hori bizitzen, eta gero bukaeran ateatzen gea. Eta historia da batzuk igual ez duela nahi, ez da tunelan sartu, ezta? Hori da kontua. Eta pasain biharra gainditzeko bai edo bai?
Bai edo bai, no? Bai, bentsatu dugun, barruak moitu, ikusi, eta ateratzen zea, bai. Baina bentsat ez daude odoletan, ez da bentsaia itxida marka hor dakazu betirako, baina... Bai. Hombre, esplikatzen errexak izaten dira gauza hauek, baina pasain behar dira, ez da? Bai, pasa deunok izan du da, bueno, lehenengo jausten gara zergati batian, baina zergatik hilda gure umea. Ja. Zer gertatu da, ez? Eta askotan ez dugu aurkitzen arrazoirik, horre autopsiak egiten dira, eta ez dago arrazoirik, umeak, bai, hil dira, eta hil dira. Eta hori onartzea oso zaila da. Zergatik nek, da zergatik guk guain, da zergatik... Claro, orduan hor badaude, bueno, prozesu bada, prozesu luze bada, eta prozesu horretan bizitzen dira, hainbat egoera, eta hainbat etapa, eta hainbat modu. Orduan, hoi guztiak bizitzen ditugunean benetan, bukaeran, heltzen gara, tunelaren bukaerara, eta orduan, leku horretatik bizitzara bueltatzen geha, eta, aukera eukitzen deu, nahi bai deu, beste ume batzun haurdunaldietan sartzeko. Beste ume batzun haurdunaldiak dira. Claro, beti ja zaude, haberse gertatu, noiz atea, nola ateako dan, ez da? Claro, hor dauden bi mutiltxo hien haurdunaldiak, izan du ziren oso gorrak. Nire amanak aurrenengo bilak horra, ni ja bosgarrena ja egongo zan, ateako ekau, ez da? Katxiz la, ama. Hola atea zu, gero libre. Hola atea naiz libre, ai, ama. Baina, kontatzen debola, que parre pixkatin biatak bizitzan, ez da? Hori da importantena. Dolu bukaeran, eta dolua bizitzen nahi gehan bitartian, guk parre asko egiten dugu. Ez da? Garrantzitsua da, ez da? Claro, azkenian badirudi bizitza bukatu dela eta ezin dezula parrekin. Eta ez, zaude bizitzen egoera bat, baina errek ez esan nahi bizitzan ez zaudenik. Claro. Oso garrantzitsua, eta adibidez, hor tunel hortan, zen izaten dira oztopo handienak, luzeenak, zaienak? Ez onarpenak daudenean. Ez onarpenak. Zerbait onartu ez danean egin nahi, hor, sartzen geha bukletan, eta egoten geha emozionalki hor, helduta, eta egon gaitezke... Eta ez onarpen horietan ze izaten da, zer ez da onartzen adibidez normalian? Umia partuan hildala, o gertatu dena ez dut onartzen, edo ez dut bizi nahi dolu prozesu bat, edo... ezetza, ezetza dagoen guztian, eriotza dago. Eriotza eta blokeua dago. Barrez, bizitzan non dago? Lehen esan deuna, borondatea dagonean prozesu horiteko, bizitzeko, baiezkoa dagonean dago bizitza. Baina blokeo asko duten dira. Claro, normala da. Bueno, eta horregatik laguntza biharra bai, ez da? Digoratzen nahi, sekaitz hil zenean, lehenengo gauza induna izen zan laguntza eskatu. Zenik ezaten unik hau bakarrik ezin dut bizik. Ez dakit nola biziko deten hau. Eta garaia izan ez zagon laguntzarik. Eta orduan guk trauma handi auki den duen. Horregatik gaude hemen, beste batzuk, ez esaten berdina bizi. Eta hori da, gure elkartearen... Bai, eskerrak, holako jendia, eta gaina hor adibidez, hombre, beti aldizu lagundu pasa ez duen batek, baina pasadun batek beti erresago transmititzea izu gauzak, eta igual entzuten nahi danak, zate, nire berdina bizi du, eta ikusi eider nola indun aurrea, eta ez da nik zergatik ez da? Bai, egia da, inspirazio badala, pertsona bat hor zuluan egon dena eta atera dana, eta zu hor zuluan zaudenean, ikusten badezu parian dagona atera dala, esatezu, ostras, ni ere atako naiz, eta indarra mateu, bai, egia da. Bueno, hemen, gatza pixka botako jot. Bota, izitzari gatza bota. Earra sustantzia dakana honek, Bai, Earra mandio, gatza pixkat, eta guen izan detena, erabiliko deu, ur berdina. Dan ezin izan de bota, baina, bueno, epa. Bota de pixka kanpoa. Bueno, bingo etena pixka garbitu, atera dana, torri aionea, katxiz lamar. Aita bezala, garbi, Garbi, bai, Andriak ez ditorio esaten, etxean, txokuna. Katxiz lamar ez kontau dana. Kampola rosa gara, Hoi da. Bueno, mentxe, ikusezu, arroza, earra sustantzile jarri diouna, eta esan dakua, 15 minutuan listo eukiko dugu. Eta guain guaz, beste reportai bat ikustea. Xirimiri jatetxea, uste zure etxetik gertu daola, ez da? Bai? Bai ikusiko zuze gauza goxua, prestaitu duen gaurkoan. Guazen bertara. Aupa Joseba, kaixo berriz ere, unai naiz, Bergarako Xirimiri jatetxetik, aurrekoan prestatu ginuan belarri glaseuta, eta gaurkoan beste platertxoa prestatuko.
egin behar dugu kipula oiazkoarekin barru betea, eta ero falso risotoa. Horretarako, biadou kipula labian inda, biadou oiazko errea, bai kipularekin eta beste barazki batzukin, biadou oiazko saltza, eta gero falso risotoarentzako puntaletea eta gaztai krema. Eta mantekia gratinatzeko. Errezeta huitzeko, lehenengo zurituko dugu kipulaia labian daukagula inda, eta ustu egingo dugu. Sukaldaritzan nire gehixen gustatzen jatena zaporia. Zaporia eta gauza desberdinak, bai, ez itxea beti gauza berdina. Eta ekilibrioa, ez da dana zaporia, eta kontraste asko aukitzea. Azkenian, desente bidaiatu dugu, eta orduan gure bidaidanak izan die gastronomian inguruan. Eta orduan, junga zentokidanetara, handik hartu ditugu ideiak, sukaldatzeko erak, kombinazio berriñak, eta egonga zentokidanetari beti espeziak eta danetik egarri dugu. Errezeta hau, dator, verdura rellenoak egiteko beste era batekin. Azkenian da errezeta bat, emuten dotzula joku asko. Hileke duzu, edo zer gauzaekin, betetzeko. Saiatzen gara beti egunero verdura naturalak aukitzen, itxen beste modu batzutan. Barru betia, rebosauta, adibidez, asteburuko kartan daukau tomate relleno bat, txipiroiekin rellenauta. Dauko biak ipulaia zurituta eta ja ustuta, eta orantxe jungoa oiazkoa desmigatzera. Jatetxa birekin joan oindala 10 urte, aztian zihar daukogu eguneko menua, gero gauetan ostegunetik igandera daukogu karta, rasinuak, pixkatxo bat munduko plater desberdinekin, daukogu bai asteburuko menua, espeziala, gero hamburguesekin hasi gara ontxe bai, herriko harategi batekin, eta itxen dozkuna da berak, madurau 40-45 ostegunetan. Eta orduan lortzen dugu haragi bat oso zapore oso konzentrauekin, eta gisa esan asko gero gustatzen. Ontxe jungoa betetzera nahaztuko dugu ondo kipula oiazkoakin, jugosia dia emuteko, bezeruak herriko jendia, kanpotik batzen batetuk etorri jau, mantekila jarriko dugu gainean, eta labean gratinatuko dugu pixkat. Kipula labean dagoen bitartean, falso risotoa egingo dugu. Horretarako, daukogu puntaletea egozitza 8 minutu gutxi gora bera, ostuta, eta eromen daukogu 3 saltza desberdinetako krema bat. Biak nahaztu, berotu, eta listo. Joseba, hementxe daukogu gau prestatu dugun platerra, gertu astatzeko, eta hementxe hongoa zain, nahi dozuenean, Bergadako Zirimiri jatetxean, zui egiten zen. Eskerrik asko. Hau painoa eta hau painunai, earra itxura horreke bai, ze ona, eskerrik asko, besarkada handi bat, eta gu gurian jarraituko dugu, hemen txedakau, paella ikutu hartzen nahi dela, bain indio zua jetxi, bakizu ite diotela, 5 askar, 5 mantxo, eta gero azkenengo bostetan berriro egurra mangatio, bale? Baina amarrea jetxiet, amarrea baino ez da batetiko 20, erdibidian dago, bale? 20tik, baina ziko nahiz, iotzen pixkanaka. Hemen dakau ja, txikituta, botako jau, kominua eta piperra hautza, sustantzi pixka gehiago ukitzeko, eta inberditu hauek, iragatzi, bertatik pasa, eta frijitu. Eta zu lagunduko jazu, emulsioa egiten. Maionez egiten zemuz moldatzea. Pere, bai, ondo, gustatzen zait, ez da gaur ikasiko zu orduan. Vale. Bikain. Ingo zuna da, berta bota, hementxe, arrautza bat, ingo zuna da, limoi erdinan zukua bota, geho botako jau gatza fina, eta botako jozu, hemendikan 5 osto, hemendik 5 osto, eta hemendik 5 osto. Bertan bota, eta gero olioa botako jo beste pare babiatz, eta barrun beina neuki, bale? Beina neuki, kieto, beha gundadila, olioa hartzen, bale? Venga. Nire eman dio beste txitxa pixkat, eta hau jungo da lehortzen, eta ni jarriko eta olioa, eta jungo naiz galeperra, bertatik pasa, eta prejitzen. Talde berrien itziten jun biargia, bale? Aldarrikapen burokratikoak ebai iteitu zuen bertatikan, ez da? Beira. Eskutzik elkartetikan. Bai, kontutan euki, umiak jaio eta 24 ordu bizitzen espada, legeantzako ez da existitzen. Osea, ez da existi ume horrek. Gure umiak, adibidez, jaio eta segituan hiltzanez, eta 24 ordu bezitun ez euki, etzen, ez du existitzen. Orduan segertatzen da, ezin ditugula eskribatu. Guke primer hijo, ezin izan genuen ekaitz jarri. Ja, eta zuk libro familian ez da kasu adibidez. Ez dago, ekaitz ez dago.
Ja, baina zutzako egon da. Claro. Ezta? Batez, Noski no, baietz. por supuesto. Eta orduan... Eta ze gertatzea, pues gero, amatasun bajatarako, aitatasun bajatarako arazoak egoten direla. Claro. Orduan, claro, ez Claro, badago ez du rekonozimendurik, ez claro, badu, claro. zuk ez dezu umerik euki, legeantzako ez dezu umerik euki, orduan legeak ez dizu onartzen, edo, amatasun bat, edo aitatasun bat. Gaur egun bai. Gaur egun, ja bai. Egiten nahi Zorionez. gea, elkartetik, egiten nahi Ze gea, ona. badugu, asesoramendu legala, eitia, Bai. badago abokatuekin eta egotia, eta, bueno, badago lantzia, ume hoien aitatasun eta amatasunak lortzia badago, ez? Aitatasunak zailago dira, amatasunak oin arten, azkeneko 10 urte bertan lortu dira, baina aitatasunak oraindik ere Ezin dira, zaila daude. zaila daude. Eta noa jotzen dezue hori dana lortu alizateko? Pues hor legia behiratu behar da. Orduan abokatu bidez, lege badago estatu mailan, bagaude oraindela 10 urte hasi ginen, pues amatxo batzuk sortu gendun mugimentua, estatuko parlamentura juteko eta gauza guzti horiek aldatzeko, ezta? Orduan, mugimendu hori oraindela 10 urte sortu zena gaur egun pilpilean dago eta hortik bai sortu da, hobekuntza asko, ez? Eta oinarrizkoenak dira, umian gorpua errekuperatu, hori da, oinarrizkoa, gero amatasuna, aitatasuna, eta, oraindik ez deu lortu umiak inskribatzea, adibidez. Vale. Baina adibidez, umiak errekuperatzea. Osea, umiak ez dira ze gertatzen da umiak horiekin? Bueno, hori, lehen hasieran esaten genduen bezala protokoloaren arabera dijoa. Orduan. Segun nun zauden, o ze... Hori da. Baina adibidez, Euskal Herri guztian... Joseba. Bale, beitu, arrautza baldin badaka bihatza bat, Ai? beste bi oliluana, bale? Vale. Bota esuna beste hainbeste gutxinez. Vale. Bale? Hor? Oso ondo, nahiko. Guain, gatza bota aldezu? Ez. Bale, gatza bota eta bost osto Bost bakoitzetik. bakoitzetik, bai. Eta Bai. adibidez, hemen Euskal Herrian leku bakoitzen bere zeak daudea? Claro, horretik joan parlamentura. Claro. Parlamentuan zer joan eskatzera. Ezu, hospital guztietan protokolo berak jartzea. Claro. Ez? Eta protokolo garbi bat izatia, ez da? Eta, aseguratzia, umian bukaera hori, umian gorpua errekuberatzia, aitatasun horiek, amatasun horiek, hori dana, protokolo bidez egitea. Zer gertatzen da, guain arte hospital bakoitzak bere eukidula. Orduan parlamentura zertara joan gara. Eskatzera hori dena... Berdintasun bat, danentzako, eta baina berdintasun onana. Claro. Ez da? Claro. Claro. Eta ze lortu da? Esan dezu ia dana lortu da, ez dala lortu... Oraindik bidean gaude. Oraindik badaude... Nun lortzen, nun ikusten dira oztopo gehiena. Bota oso ikan azu, nola birrindu ingo deun, ez da okuido ikan. Bale. Vale. Nun, oztopo gehienan nun topatzen dituzu. Azkenian, gauza hauek bere protokolo horiek ere bai aldatzeko, pausu desente pasa beharko dira, pentsatzen dut, ez da? Bai. Hombre, protokoloak sortzen azkenian. Oztopo hundina zein da. Oi txika, ya está todo, no vamos a mover nada, ¿no? Ja. Protokolo sortzia. Claro, nola behitzaion pasa, no? Claro, hori da kostatzen dena, orduan, bai, guk egiten dugu, cajas de recuerdos egiten ditugu, Donostian. Bai, cajas de recuerdos, bai, baina esan deuna lehen, umian gorpua errekuperatzia ez dago. Orduan, gauz batzuk egiten dira, baina beste batzuk ez, orduan, nik uste dela aldaketaren, protokoloa sartzea zer da, aldaketa da sartzea, orduan, aldaketari hori, Beti... resistentzia hori bezala, hor aurkitzen ditugu arazo gehienak. Eta, bueno, ari gara, egia da, mundu guztia ez da lain itxia, eta badagola jende asko... Kontzientziakin. Hoi da, orduan zematu da kontzientzia gehiago sartzen nahi dan, orduan da gauza gehiago aldatzen nahi da, baina oraindik ere kostatzea. Bueno, txerrek itxarraka. Eta gauza guztitatikan, zu bertatikan, tunel hori pasatzen dunean, zu ze sentitu zenun, nola izan zen historia hori? Ni bueltatu nintzen bizitzara. Momentu batean sentitu nun bizitzan negola, ja pasatu nun min guztia, amorri. Zenbat kostatu zitzaizun? Ekaitzil zan, apirilaen 28an, San Prudentzio egun batean. Eta goratzen naiz, nire erabakia, lehen esan dena, nire erabakia izan duzen, ez naiz bueltatuko lanera. Nire esaten ziaten, zer, lanera etxea bueltatzen? Nik esaten nun, ojalá lanea bueltatuko banintz, eta ez banintz egon hau bizitzen. Orduan, kriston lana da, dolu bat bizitzen egotia. Ni egon du nintzen, gutxi gora bera, 5-6 hilabete full time. Minera, amorrura, a todo lo que venía. Azkenien montaña rusa bada.
Eta Markel gure barruan gelditu zan, handik, bost hilabetetara, 6 hilabetetara. Horre laguntzen dizu, zuk esaten duzu bultzatuko zenun berriro ume egitea, edo aurrena prozesua pasatzea hobeto da, edo... Ez que kontua da, ez dala, ume batek ez duela bestia. Claro. Hor da eskatzen. Claro. Eta hor badago olako, beste ume bat eukiko dut, eta listo, no. Ya está. Y arrapata pasa, ez. Claro. Orduan, claro, ez. Lehengo zure galdu desun ume horren eriotza bizi, bere, claro, za un futuro no vivido. Guk bizitzen deuna da un futuro no vivido. Gu gaude, orain jaioko san, orain 2 hilabete eukiko zitun, orain... Orain bere urtiak etorreko dia, gero... Beste karro guztia kalian. Claro, nik ekaitzen kinto guztia dakizkit zeintzu diren. Claro, ba. Orain 11 urte dauzkaten guztiak, ekaitzen kintoa. Berekiek elakidiak izango zian, ama hoiekin batea herri naurdu neontzea... Bai, zudakizu eta herritarrak bai, baina zuk eramatezu gainean. Perritz eta Porrotx plazan, eta nian, nire ume gabe. Ja. Claro. Ez que bizipena da. Zer zango zenuen adibidez, holako kasu bat gertatu zaio nahi? Eman egurra, bai, lasai, entzute zaitugu. Bueno, nik esango nioke, badagola berriz bizitzara bueltatzea. Vale. Baina hortarako konpromesu handi bat bete behar dela noberarekin, eta lan garrantzitsu bat behar dela. Baina badagola bizitzara bueltatzea. Eta badagola, nahi badezu, beste ume batzuk hor dauden beste umiak eukitzia. Naiz eta hain zaila izan, ze beraien... Bikote, zer moduz? Ondo, vale. Beraien aurdunaldiak oso zailak dira. Dira panikoko aurdunaldiak. Sartzen zea paniko baten, ze kontrolera juten zean bakoitzian, karo, zer, pantailara behiratzen zu, eta... Ez dizu inork aseguratzen... Zaude beti, taupada, bestia, rua, ondo dijon, ez da? Beti ja hola da, behin olako zehose pasata, areta gehiago, ez da? Hoi da. Orduan, urrengo jaiotzen den lehengo umiai, deitzen zaie embaratos arkoiriz. Arkoiriz, zergatik, han? Markel da un niño arkoiriz. Direlako aurdunaldi oso zailak. Eta orduan, beraien jaiotzen diranean, hortzadarra ateratzen dalako. Eta Markel da nire lehengo hortzadartxoa. Ados, ona. Bueno, hemen txe, ikusi aldezu ze platera indeun. Indalak, hoi birrindu segituan ningo eta. Hola, quieto parau. Hor mantendu, justezu bolilloa beha jute dala hartzen. Arazo izatea jendia moitzen hastea. Ta moitzen mazu, askotan mozpitea. Ta truko bada ez gelditu, Pizkata errapatzen juteko pizkato kertu. Pizkako kertu. Eta guain ja, gora nioio, eta inda dakazu. Bueno, hau pixka garbituko deu, olillok eta mendikan kendu. Txukun eta garbi, hoi listo. Vale, hartuko dugu mendikan. A ber, ezin hobe. Ja ezin dezu esan ez dezu leite maionesa. Ja. Ona. Bueno, azteko eta behin, eskerrik asko etortzea batik, eskerrik asko laguntza behar duen jendiai laguntza batik, eta besti gabe. Bezarka handi bat laguntza behar duten da nahi, eta laguntza behar dunak eskatu, garrantzitsua da hori ere bai, ezta? Eta danetik aldalatea, ezta? Danetik. Bueno, hemen txeinez, maionesa gartzen. Josebanik eskerrak emon gure dotzut. Nei eskerrak, zergatik. Bueno, guri deitziarren eta gai honi aukeria mutiarren, modu honetara zabaltzeko, ezta? Hore bat izan da, zuen izatea. Lazerrear bat. Bueno, lagunak, hemen txeak azue, Eider eta Bilok, indeun, paella indiarra eta galeter prejituakin. Agur lagunak.